Arratsaldeon, eskerrik asko gaur etortzeagatik, Tolosatik gatoz, Hodei Ertzales Batzarea, eta esan egin izuen, guretzako oso kontzertu berezia da gaurkoaz, 2008ko martxoan mundua gelditu zitzaigunetik, ematen dugu lehenengoa da. Orduan, bereziki eskerrak eman egizkiegu, Giltzarri Abes Batzari eta baita Lesakako udalari ere, maila eta mota guztietako kulturaren aldeko apustua egiteagatik. Eskerrik asko, eta eskerrik asko zu etortzeagatik. Mimo hondiz prestatu dugu kontzertua eta gozatuko duzuela espero.
Gracias.